Behatzi. Hamar eta lan erena. Hamaika. Eta 20 segunduko partian lan bikaina Inorrek txalabero bat berari eta harria ipintzen lagundu dionari ere bai, Hori ez marka txarra, haupa muti. Bat, hori. Jaloixo gainean txalo, garesti xamardaren gero, Bigarren jasualdiaren bila. 150 kiloko harritzarra leporantzatu nahian. Hortxe dugu baiarra lanean. Haupa karta berri. Etzi, bigarren ere bai. Ya que los míos están, ya que